Palamotzari dagokion partidu bat eskaintzera gatozkizue. Zenbaiten ustez finala izan daitekeena, baina jakina horretarako beste zenbaiten baimena behar da. Esan horretarako, Kubako ordezkarien baimena sekulako lanak egiten ari baitira orain arte. Gaur aurrez aurre izango ditugunak hegoaldeko eta iparraldeko ordezkariak izango ditugu alde batetik. Gerriko eta elastiko Gorriz, Pancho Alafit eta Patrice Borda. Eta bestetik hegoaldeko ordezkari gisa etorri zaizkigunak Espainiako Federazioak hautatutako bi pelotariak, Luis Zeberio eta Juan Recalde. Mexikoren aurkako lehen partiduan jokatu zuten iparraldeko ordezkariak ez ziren Lafit eta Borda izan, Saint Esteban eta Karral baizik. Gaur beste bikote bat kantxaratuko dute. Hemen giroa pilpilean ikus dezakezuenez. Berehala egingo dute pelotarien aurkezpena. Francia eta Espainiaren artean. Francia Gorriz eta España Juliz. Buenas noches. Han hecho la presencia del encuentro entre Francia y España en la modalidad de vuelta corta. Messieurs, bonsoir. Vous allez assister à la partie du classement qui va opposer la France à l'Espagne dans la spécialité du paraconta. Pour la France, en rouge, à la main, Lafit Pancho. Pancho Alafit, iparraldekoen aurrelaria. Atzelaria berriz irudietan duzuen mutila hau, ez da oso altua, ez da mutila hundia. Baina bizia bai. Eta hegoaldeko ordezkariak Luis Zeberio eta atzelaria Juan Recalde. Eta epaile nagusia Noda jauna, Kubako epaile bakarra. Txapagora botatzeko prest da Noda jauna, bota du, eta eskuineko marra gorri, horren gainean ere gorria nagusi. Beraz, Patrice Borda izango da lehen sakea aterako duena. Saint Esteban eta Karralek jokatu zuten Mexikoren aurka. Gaur hegoaldeko ordezkariei aurre egiteko prest Lafit eta Borda ditugu. Eta ondoren dominak erabakiko dituzten partiduetan ikusi egin beharko da zeintzurengan jartzen duten hautatzaileek zama eta erantzukizuna. Partidua hasteko presta. Luis Zeberio baditu zenbait arazo bere eskumuturrean. Aurreko partidua Kubarren aurka irabazi zutena bukatu ondoren izotza jarri behar izan zuen eskumutur horretan. Erabat azita hundituta zuelako, baina dirudienez ongi errekuperatu da eta arazorik gabe jokatzeko moduan da. Eta Jaun Andreo goraintxe bertan hasi da partidua.
Borda. Eta lehen kantua gorri. Eta Rekalde ez da behar bezala jarri. Ezker Horma jo duenean behera egin du pelota horrek eta oso atzean zegoen Rekalde zain. Rekalde. Barruan izango da. Aidez sartu da Lafit. Ala sartzeko hobea zen pelota hori. Gora. Bordaren pelota da hori gora. Borda. Rekalde. Azpitik indartsu. Borda gora berriro. 2-1. Ostatuta erabakiko den domina nagusi hori eskuratzeko. Hormabiak eta tanto, Pina. ¿Te enoja? Eta Bordaren sakea. Afit, Severio, pelota gurutzatuz, eraman Bordak. Severio, Hormabiak honek ere luze, erne zegoen Lafit. Severio. Bordak ezin eraman. Ezker Horma jotzean indarra galdu egin du pelota horrek. Ez du hori kontutan izan Borda atzelariak, dena den hurrengo tantoa berak egin du. 3, 3. berdinketa. Bordaren sakea. Pasa. Luzuegi, hemen jendeak txaloak jau dizkio tanto horri. Pasa izan denik ohartu ere egin gabe. Bakarren bat izango da, pasa egitea zer den ez dakiena ere. Oraingo askoz laburrago izan da. Lafit ezin. 4-3. Severio eta Rekalde aurretik eta tanto horrek ere txaloak izan dituen arren ez dut uste merezimendua hundirik zuenik. Gehiegi gozatu gabe txaparen gainera irten zaio, baina etzen intentzioz egindako tantoa noski. Suerte utxez behizik. Aztertu egin zaio sake hori Bordari. 5-3. Rekaldek sakez egin duen lehena eta partiduko lehena ere bai.
hasi dira iparraldeko ordezkariak animatzen. Rekalderen sakea. Bederatzi terdian bote egin. Ondo kendu dio idea Lafiti. Severio, txaparen gainean eta tanto. Dale, enojo. No, vamos a ir, Luis. Hortxe dituzue zenbait ordezkari, esate baterako Mexikoko ordezkariak, beraien artean txikuritar bat. Inaugurazio ekitaldiaren ostean jokatu zen partiduaren transmisioan zehar esan genuen, txikuritar bat bazela hemen, bigarren bat ere bazela kontutan hartu gabe. Bata, Mexikoko zestapunta taldean ordezko atzelaria da, eta bestea, pala motzez, Musiren ordezkoa. Bi txikuritar daude, bata gazte-gaztea, puntista, 17 urte besterik ez, eta bestea, pala motzez jokatzen duena, 26 urte oso gerrezpanez. Besteak beste, Miarritzeko munduko txapelketan, 22 urtez goekoetan, 28. urtean jokatu zuena. Diek ere, sustraiak izarraizpean dituzte. Urrestilan, Severioren eskuinkada hori gora joan da, 4-7. Gora Rekalderi, 5-7. Severio ez da sartu sake horretara. Rekalderi utzi dio eta honi berriz baztertu egin zaio. Zabaletik ateratzera dator orain ere Borda. Ez da hor pasarik, nahiz eta sake luzia izan. Bordari bote handia egin dio pelota horrek eta hau ere suertez nere iduriz behintzat. Bote handia egin dio pelota horrek eta eskuina nolabai sartzea besterik ez duela egin iruditu zait. Orain errepikapenean agian duda izpiren bat geratu zaigu, baina ez dakit merituzko tanto izan den. Dudan izan dut. Lafit eta huts galanta. 8-6. Ez du bat ere ondo jo pelota hori Lafitek. Urrengo sake ere hegoaldeko atzelariari dagokio. Juan Rekalderi. Erretxinez beteriko pala horri ondo heldu, ondo utzi. Eta sake ateratzeko prest. Azpi-azpitik. Hori kanpora. Hori ere zailtasun handirik gabeko pelota zen. Luis Severio bere atzelariari utzi dio. Honentzat hobea zela pentsatuz eta tanto. Partidu hauek izaten dute berez gehiegi gustatzen ez duten zerbait. Utsak ere txalotu egiten dira. Eta hori egia esan ez da oso gustagarria. Merituzko tantoak txalotu behar bailirateke berez, baina antzeko zerbait gertatzen da esate baterako, tenisean Davis Kopan. Eta hemen ere, batzuren alde daude, itxu gainera, beste batzuk besteen alde.
Eta zenbaiti berdin zaio tantoa norberaren merituz ala besteen utxez izan. Berdin txalotzen baitituzte markagailurako balio dutenek. Severio. Bederatzi eta 8. Lafitte eta Borda markagailuan aurretik. Partiduko laugarren berdinketa 8 izan da. Azken tantoa Gorri. Bordaren sakea. Lafitte. Atzero Lafittek. Eutsi Rekaldek. Borda. Rekalde. Ernest egon Severio. Lafitte. Ezin. Bederatzina. 5. berdinketa. Azken tantuaren errepikapena Rekalderen ezkerka da. Ikaina. Lafittek eskuinez txapapera. Bederatzina. Pasa. Venga, atentos aquí, pensando. Severio. Eta Borda txapapera. Bizi bai, baina txapapera oso nabarmen. Horrelakoetan ies egitea izaten da erabakirik zuzenena. 10 eta 9. Berriro hegoaldeko ordezkariak aurretik. Pasa. Rekalde oso garbi du, sakean zerrekin behar duen. Lafittek ezkerra ez du beste mundukoa. Ez du konfiantza hundirik ezker besoaz. Eta oso beharturik ez badago behintzat, ez da ezkerre sartzen. Eta erbesa ere menperatzen ez duenez. Hortxe dago sakearen gakoetako bat. 12 eta 9. Sakez Rekaldek egin duen 3. tanto. Orain ere ezker hormaren kontra nahiko alan bazuen eskuinez sartzeko Lafittek. Rekalde. Lafitte aidez. Indartxu Rekalde. Borda geutxi. Eta tanto. Bi tantuz aurretik hegoaldekoak, baina azken tantoa iparraldekoek egin dutenez, eurei dagokie hurrengo sakea. Hor hegoaldeko selekzioko zenbait ordezkari. Eta Borda sakea ateratzeko prest. Ondo pentsatu.
Eta zabaletik atera du. Pasa. Lafit. Rekalde gora. 11-12. Ánimo, venga. Severio eskerrez, baztertu egin zaio Amabina. Partiduko 6. berdinketa. Bordaren sakea. Lafit, pelota ondo gurutzatuz, eraman Severiok, naiz eta Lafitek traba pixka bat ere egin dion. Severio eskuinez. Lafit, Severio, Lafit eta kanpora. 13-12. Venga, Luis, arriba, la pelota. Venga por la pared. Oso gaizki jo du pelota hori Lafitek. Rekalderen sakea. Luzea eta ondo baztertua. 14-12. Eta gaur sakeari etekin handi xamarra ateratzen ari da Rekalde atzelaria. Hauxe da, sakez egin duen 4. tantoa. Ez zuen asko faltakora joateko pelota horrek, baina goiko txapaz behetik izan da. Bigarren aldiz erreboteatu beharko du Rekaldek, oso ondo. Lafit. Orain errebotean sartu aurretik eraman du pelota. Borda. Severio. Lafit. Ondo Severio pelota geizko eramanez. Tanto polita ikusten ari gara. Lafitek izango du aukera. Ormabiak. Eta Severio gora. Lafitek Ormabiak jo. Severio oso ondo igarri dio Lafiten intentzioari, baina ondo heldu ondoren, ikus dezagun errepikapena, oso ondo heldu ondoren, ez du behar bezala jo. 13-14. Bordaren sakea. Rekalde indartsu, Lafit. Rekalde berriro, Lafitek bordari utzi, oso ondo borda. Eskuinka da, bikaina izan da bordaren. Etzen erresa, eskuinka da hau, goiko posturan oso ondo jo du. Hor Severiok sartu beharra zeukan, ez du ondo neurtu. 14.
Zazpigarren berdinketa. Pasa. Ez da izuzen berriro pasa izango. Serio hartu egin du Aidez, eta ondoren Lafiten tantoa 15 eta 14. Hortxe zuen mingaina kanpoan duela. Antxoa Lafit aurrelaria. Gertxe borda, ondo Zeberio. Lafit. Rekalde errebotean zai. Ez da erreboterik izan. Atzeko horma jo duenean bera egin du pelota horrek. 16 eta 14. Bordaren sakea. Eta txapara. Zabaletik aterako du hurrengoa ere Bordak. Ez duen antalatu pelota hori 15 eta 17. Aldeko bi pelotariak euren selekzionatzailearekin. Yo, pero fuerte. A ver, nos llegamos. Venga. Nada, que jugamos un poco. Euren arteko berriketa alditxoa ere entzun izan duzu, Izerdi pixka bat ateratzen hasteko garaia badutela, esan diote elkarri. Egia esan orain arte partidua ez zaigu oso goi mailako iruditu. Erritmo pixka bat falta zaio. Baina tira, gutxienez markagailuan dugun emozioak saltsa pixka bat jartzen du. Rekalderen sakea. Bordak zabaletik bezala, Rekaldek kantxaren erdialdetik ateratzen du. Honen asmoa baztertzea baita, indar izugarririk emango ezpadio ere. Lafiti pelota baztertzea. Ezker besoan baitu. Ere tempurik kaskarrena. Lafitek Rekalderentzat etzen pelota hau ere oso gaiztoa. Baina hau ere, txapapera joan zaio. Bordaren sakea. Zeberio bentzat pelota ona. Rekalde. Tartxo Borda. Oso bizi jotzen du pelota. Ezkerka da Bizkaina Bordak. Eta Rekaldek. Kanpora. 19 eta 15. Oso ondo jokatu du tantu hau Bordak batez ere. Bera izan da azkenean tantoa menpean hartu ahal izan duena. Ezkerka da bikain horri esker gehien bat. Eta Rekaldek kanpora.
Borda, zabaletik. Severio, helduaiengo aurrelaria, zain. Baina sakea ondo gurutzatzen du Borda. Amasei eta 19. Postura hortan eta antzekoetan askotan sartzen da Lafit. Ezkerrez konfiantzarik ez duenak, eskuinez postura xelebre asko hartu behar izaten ditu. Pelota ezker horman sartzen zaien bakoitzean. Lan handiak izaten ditu. Itxoiteko esan dio Kubako epaileak, Noda jaunak, Rekalderi horrezegatik errepikatu dute sake hau. Bordak ez du eraman sake hori. 17 eta 19. Rekaldek sakez egin duen boskarrena, naiz eta hau ere eramateko modukoa zen. Batipat hain erraz heldu ondoren. Lafitek ez zinezartxo ere egin, pasa. Pasa izan da eta Lafitek arnasa lasai hartu izango du. Horrelakoetan estu esun galantak izaten bai ditu. Orain ere utzi egin behar. Duen ezkerrarekin ez dago besterik egiterik. 18 eta 19. Rekalderen sakea, orain ere txokora ondo bideratua. Pelota ona Severiorentzat, erreboteatu egin beharko dute iparraldekoek. 19. Lafitek errebesez ezin izan du erreboteatu. Partiduko 8. berdinketa. Venga, tranquilo y por el mismo sitio. Rekalderen sakea luzegia, pasa. Sake ona, oso ona, tanto. 20 eta 19. Rekaldek sakez egin duen 7. Zazpi horietatik eramateko modukoak ere bat baino gehiago izan diren arren. Venga, Luis, venga. Juan Rekarelderen sakea. Lafite gutzi egin behar, eta Bordak eraman ezin. 21 eta 19. Hortxe duzue, postura aski xelebrean. Borda bera, eskuinez sartu nahi izan du. Eta ezker hormak ez dio, ezker hormak eta erreboteak ez diote utzi gorputza behar bezala liberatzen. Berriz postura xelebrean Lafite sartu behar. Ezkerrik bat ere ez du mutilonek. Eta hori utxune handia da. Errebesez edo nolabai jotzen duenak, tira jotzen du. Baina Pantxo Lafitek ez ezkerrez, ez errebesez eta ez bestela. Tanto izan daiteke, tanto bai. 20 eta 22. Patriz Bordaren errestoa sarean sartu zaio. Luis Severiori. Venga, pues, Eta venga, Luis, más rápido, venga, venga. bala pelota jo duenerako sarea ikutua zuen. Bi tantuz aurretik hegoaldeko bikotea, sakea, iparraldeko atzelariak Bordak atera du. Jaso Rekaldek, Borda, Severio. Ia gora joan zaio pelota hori Lafiti, baina suerte apur batez
Goiko losaio eta erreboteatzeko modurik ez Rekalderentzat. 21 eta 22. Pasa. Eta ze sustu hartu duen Lafitek. Rekalderen ezkerkada horrek. Ia dio baitu. Iparraldeko aurrelaria. Barkamena eskatuz ikusi duzu garbi asko. Eta orain ere ez zuen urruti. 22. Partiduko 9. berdinketa. Bordaren sakea, Severio, zabaletik, borda etxabatera. Irregulartasun handi xamarreko atzelaria da Borda. Oraintxe egiten ditu meritu handiko jokaldiak, eta oraintxe huts nabarmenak. Rekalderen ezkerkada ikaragarria. Errebotean ezin ezertxo ere egin Bordak. Lafit zain zegoen, baina ez dut uste Lafitek bere errebes eskas horrekin deus egiteko modurik izango zuenik. 24 eta 22. Gora Lafitek, Rekaldek sakez egin duen 8. tantoa. Atento el saque, por la pared otra vez. Saque ona. Tanto. 26 eta 22. Lafit. Rekalde, indartxu. Pelota kaderikaz onenak azken tanto hauetan jo ditu Rekaldek. Ondo Severio. Eta Rekaldek eraman ezin. 23 eta 26. Reculando, Juan, reculando. Recula, que sigue todo libre. Ez du ondo jo pelota hori Hegoaldekoen atzelariak. Orain atxeen aldetxo bat hartu nahi dute iparraldekoek. Zintzurra busti. Botilleroaren aholkuak entzun. Eta hegoaldekoak ere beste imeste egiten, baina zintzurra busti beharri gabe. Déjate al saque a la pared. De derecha. Bordaren sakea. Severiok bi besoak dituen ez oso libreak gurutzatu egin behar izaten du Bordak. Rekaldek berriz ez du gurutzatu beharrik. Aski du pelota ezker horman gehiegi baztertu gabe baldima da ere behintzat eskuinez sartzeko moderik eman ezean Lafiti, horixe nahikoa du tantoa erabakitzen hasteko. Horrexegatik dira hain ezberdinak bi atzelarien sakeak. Aurrelarien doainak ere sakei erantzuteko oso ezberdinak direlako. 27 eta 23. Pixkanaka aurrera doaz hegoaldeko pelotariak. Hauxe da orain arteko alderik handiena. Lau tanturen aldea.
eta 3 bezalaxe. Ezkerkada bikaina Rekaldeek eta Bordari Atlanta. 28 eta 23 partidu hasi denetik. Lehen aldiz 5 tanturen aldea. Ona atera du Rekaldeek, Ormabiak. Zeberiok bat ere indarrik gabe egin ditu eta horrexegatik heldu da. Lafit Geraren eskuinka da. Zeberio indartzu ondo Lafit ere. Ederki. Oso ondo Luis Zeberio. Berak eraman du tantuaren zama. Berea da batipat meritua. Hortxe duzue, eskuinka da indartsua eta Lafitek errebesez ezin eraman. Ez bintzat behartzen lekura. Ederra. Hor bai, nahita botatakoa izan dela. Txokoan preso harrapatua zuela ohartu denean, Ormabietara joan da, nahi bauzue, txaparen gainean izatea. Sugerte pixka baten laguntasunez izan da, baina intentzioa horixe zuen. Ezin zaio batere meriturik kendu Rekaldek egin duen tantuari. 30 eta 23 pasa Rekaldek. Oraingoa laburragoa. Rekalde. Ondo Rekalde. Eta borrak eraman ezin. 31 eta 23. Hogeita bina joan dira, horixe izan da orain arte behintzat azken berdinketa, 9. berdinketa, baina geroztik 9 tantu egin dituzte Zeberio eta Rekaldek, bat besterik ez Lafit eta Bordak. Bordak oso desbideratua bere pelotaka da. 32 eta 23, kapikua. Disfrutar. Orain partiduaz gozatu egin behar dela dio selekzionatzailea. Nonbait garaipena erdi erabakirik dagoela ikusi ondoren. Buelta adierazi du, noda Kubako epaileak. Markagailurik ez da beraz mugitu. Atzo epaile bera izan genuen partidu baten, orduan izan zen dudakorik, berak bueltatzat erabakitako pelota bat, tanto eman zutelako. Aspaldiko partez, tanto bat egin dute. Lafit eta Bordak, 24 eta 32. Zeberiok tanto honetan zehar ere izan du lanik Lafitekin. Berriro traba pikin bat egin diolako. Ez noski tantoa eten eta baliorik gabe uzteko modukoa, baina mesede baino kalte gehiago. Pelota aldaketa. Bordaren sakea zabaletik. Zapapera Lafitek. Pelota hona zuen, baina 33 eta 24.
Rekalderen sakea. Falta. Laburregia izan da sake hori, aurreko epailearen ustez. 25 eta 33. Hauxe da, orain arte Rekaldek sakez egin duen falta bakarra. Bordak ez du bat ere egin, baina batak eta besteak kantuz egindako sakeetan ere aldea hunditzen garra dago. Rekaldek 9 egin ditu, Bordak 3 besterik ez. Ondo Rekalde, pelota zaila eraman du, Lafit, baztertu egin zeio. Ederra ezkerkala hori. Bordak gora, 34 eta 25. Ikusten ari zarete, pelota aldaketa, saskian, atzeko epaileak saskian dituen pelotak probatzen ari da Rekalde atzelaria. Primeran ikusi hori izan dutu, Nueva. Venga, a la pasa. Eta Rekalderen sakea, luze jotzeko esan dio Botileroak, selezionatzaileak, bai luzeko ere. Orain baztertu egin zaio Rekalderi, 26 eta 34. Gora Rekalderen pelota hori 27 eta 34. Eraman 35 eta 27. A la pasa, Atento. Asa bigarrena. Beraz, tantoa Gorri eta Rekaldek sakez egin duen bigarren falta. Jordaren sakea, falta. Batak oparitxoa eta besteak beste. 36 eta 28. Partidua erdi erabakirik. Rekalderen sakea eta kanto Gorri. Kantoa Gorri. Bordaren errestoa txaparen gainera joan delako. Eta Zeberiok eramaterik izan ez duelako ustekabean harrapatu behitu. Bordaren sakea, berriro zabaletik. Hortik atera behar du gainera. Errebotea Bordak ondo eraman du. Zeberio indartsu ondo da.
eraman errabesez nola Lafitek aukera Zeberiorentzat. Ez du gehiagi aprobetxatu. Eta hori berriz eraman ezin. Ez du gainera pala eskuz aldatzeko astirik ere izan. 30 eta 36. Berriro Txaloka eta Oiuka hemengo pelota zaleak. Bordaren sakea. Zeberio bentzat oso ona. Borda. Zeberio. Zeberio. Pelota ona zuen. Baina ez duen ero. 31 eta 36. Berriro gogotik animatzen ari dira hemengo pelotazalea. Bagizuen oski zeintzuk diren animatu nahi dituztenak. Irudietan duzuen mutil hau eta bere aurrelaria Lafit. Patriz Bordaren sakea. Ondo gurutzatua. Horixe da egin behar duen. Ekalde. Hor, akatsa ez dut uste Bordarena izan denik, pelotarena baizik. Nire ustez Borda egon behar zuen tokian zegoen, baina pelotak, bai, errepikamenean garbi ikusi da. Pelotak behar baino bote txikiago egin du. Askotan, frontoian bertan egon daiteken edozein zikinkeriaren gainean bote egitea aski da. Bote hori erabat aldrebesa izateko. Lafit, atzera, Rekalde bote lastarrean ezin. 32 eta 37. Atxeen alditxo bat hartu nahi dute iparraldekoek. Hor errepikaturik azken tantoa bote lastarrean ezin izan du. Juan Rekaldek. Sakea Bordak aterako du. Hala, venga, Ondo gurutzatua. Rekalderen ezkerka da, Lafit. Rekalde. Borda. Ondo. Rekalde. Ernezegoen. Zeberio pelota ikutu ez duenez balio du. Lafit berea daukera. Rekalde ez da ondo jarri. 33 eta 37. Partidua erdi erabakita aspaldi utzi dute Zeberio eta Rekaldei, baina beste erdia falta zaie. Azken 3 kantu horiek errematatu ezinik ari dira. Eta Borda iruditan duzuen mutilak eta Lafitek ez dute amore emango, ez horixe. Iparraldeko atzelariaren sakea. Zeberio eta Lafitek gora. 38 eta 33. Lafitek utsegin duen pelota hau erabaki horra gerta daiteke. Borda, ondo eraman du pelota hori, Zeberio, eta txapapera. 34 eta 38. Hau ere ez, duka uste pelota txartxarra zuenik Zeberio. Onona ere ez, agian, oso azkartzi balako, eta nahi den guztia. Baina,
hemengo jendea oso gustora dagoela dirudien arren, nire ustez behintzat partidua ez da goi mailako izaten ari, ez da guztiagorik ere. Lafit, Rekalde, indartsu, ezkerkara bikaina, ondo borda, pelota zaila eraman du. Lafit, Rekalde, Lafitek bordari utzi. Gora Severio, 35 eta 38. Oraindik bizirik daude iparraldekoak. Dena dute aurka. Dena ez. Jendea behintzat alde dute. Nabarmen gainera. Baina batzuei bitantu besterik itzaizki falta eta bestei bost. Hori alde handi samarra da. Falta. Haze falta egin duen bordak. Hau bai erabaki horra gerta daitekeela. Sakez egin duen bigarren falta. Azken tanto izan daitekeena jokoan da. Eta jaun Andreo bukatu da partidua. Bukatu da partidua. 50 minutuko iraupena izan duen neurketa honetan. Palamotzez, Espainia eta Frantziako federazioak ordezkatuz datozen pelotarien aurteko neurketan hegoaldekoak izan dira nagusi, naiz eta partidu erdialdera arte berdinketa ugari izan dugun.